Egun osoan jolasian pasatzen zuten. Inguruko baserri batera joan zen eta dozena bat arrautz jan zituen. Orain, hautsa finagoa izango du. Orain bai, sartuko dietela zilia. Nora! Zuen ama naizirikiatea ukiko xok ezkarri dizkizuen. Ea, erakutsi atiazu. Kakazarra, rapatu bauten ere. Hori eta zure amaren nazka. Amandi! Hanka txuri-txuriak ditu. Alde beti! Alde! Hirugarren aldi ezagutzen. Errota batera joan zen otsoa. Hanka eginetan sartu eta zuri-zuri gerratu zitzaion.
Thank you.